Habitat batean azalera edo volumen unitateko dagoen materia bizi guztiaren pisu lehorra da biomasa. Energia baliabideen ikuspegitik, energia berriztagarrien iturritzat erabil daitekeen edozein materia organiko ez fosil da biomasa. Hala nola, landare biziak, zura, nekazaritza eta abeltzaintzako hondakinak, hondakin urak, hiri hondakin solido organikoak, eta abar. Energia ekoizpenaren ikuspegitik, bide biologikoz sorrarazitako lehengai berriztagarri organikoari baino ez deritzo biomasa. Mundu osoan, 156 bilioi tona biomasa inguru ekoizten da urtean, eta kantitate horren zatirik handiena basoetan eta oihanetan sortzen da. Biomasa energia funtsean energia kimikoa da. Bizidunen ehunetan dauden konposatuek metatua dutena hain zuzen ere. Konposatu horiek hainbat prozesutan eratzen dira, baina guztien azken jatorria landareetan gertatzen den fotosintesia da. Fotosintesian honako erreakzio hau gertatzen da. Atmosferako karbono dioxido gaseosoa azukre solido bihurtzeko prozesuan, landareen sustraietatik xurgatutako ura kontsumitu eta oksigenoa askatzen da. Erreakzioan bi prozesu ematen dira, fotokimikoa eta biokimikoa. Fotosintesiak garrantzia handia dauka biosferan. Alde batetik, landare berdeek erreakzio horren bidez eguzki energia eskuratu eta gure planetako energia ondarea aberasten dute. Beste alde batetik, fotosintesian oksigenoa askatzen da, bizidunek arnasa hartzeko behar dutena eta errekuntza prozesuetan erabiltzen dena. Azkenik, fotosintesia oso garrantzitsua da berotegi efektuaren aurka. Atmosferan metatzen ari den karbono dioxidoa erabiltzen baitu oksigenoa eta konposatu organikoak sortzeko. Hondakinetako biomasa, bai era naturalean sortua, basoetan eta belartzetan, bai giza jardueren ondorioz sortua, basogintzan, nekazaritzan, abeltzaintzan, industrian, hirietan. Energia ekoizteko laboreak, energia produktuak lortzea beste helbururik ez duten laboreak dira. Azukre kanabera, artoa eta ekilorea adibidez. Automobiletarako erregai gisa erabiltzen den etanola lortzeko ustiatzen dira. Hartzidura prozesuan, bakterio anaerobioek gai organikoa oksigenorik gabeko giroan deskonposatzean sortzen den produktuetako bat da biogasa. Biogasa nagusiki metano eta karbono dioxidoaren nahastea da, eta konposizioa lehengaiaren eta hartzidura prozesuko kondizioen araberakoa. Biogasa produzitzeko erabiltzen den gai organikoaren jatorria nekazaritzan eta hainbat prozesutan sortutako hondakinak izaten dira. Txerritegi eta oilategietan sortutakoak, aziendaren simaurra, oliba olioa eta patata prozesatzean sortutakoak, eta abar.